ze gertatzen da, Askoitin bertan bizi naiz, nire aitan parean gertu zuen ibaia, eta gero egunero nahi ez, taupeten duzu ibaiarekin eta ikustezu gauz batzuk. Eta osteat hori azkenean intzean, zan ez jore, egunero, ezin nintzala horren aurrean estaldea behiratu, ezta? Eta ikusi nuen, aukera banokela eta jaisteko. Eta hola hasi nintzen jaisten eta argazkien bidez irudikatzen ze gertatzen da horrekin, ez? Eta egia da nik ere azkenean harritu naiz, ze hondakin kopurua, ez? Aiatzen dela ibaia, ez? Eta egia da, herri bakoitza badauka bere ezagungarriak, ez? Hemen ikusten duzu plastikoak, ez dira beste herri batean ikusten plastikoak, ez? Baina azkenean niretzako zein da honen arazoa? Honen arazoa da azkenean edozein bazterretan ikusten dut bezala aldatzen du hondakinak. Eta ez du ematen, baina nik garbi ezagun dut, ezin ezagun jendeai, azkenean garestia irtengo zaigula azkenean hondakinak edozein lekuan botatzea, zergatik azkenean sinistu hondakin kopuru pila bat itxason dugu. Eta ez dakit iruditzen zain hain larria eta hain erreza askotan niretzako bintzen. Eta nire ustez, hazin berko ikerketa bat egiten, handiken sakarra gata larriari irudikatu. Eta gero ikerketa bat ere egiten, nondiken aiatzen dira hondakin hoxek, ez? Batzuk botatu dute, beste batzuk helatzen dute nahi gabe, eta pena dek, nire dut pena dek, eta hola gertatzen da, azken dututen gauzakin, eta gau puntu asko bat oso ez? Herri duna nahiko garbi, baina hartiken irtetzen zea, eta nik iruditzen zait azkenean ze beharra daukagu egiteko, eta nire usteat udala daukela lana gelditzen. Nire usteat herriak eskertuko da. Herri asko ez da konstiente ze gertatzen den. Konstiente izan da gon usteat herriak bai norbaitek lan egiten baina horren aurrean udalari eskertuko da. Ez, baina nik usteat beste maila bat izango zen ja, hasi berdiago ikusten hondakinak ibaian arazoa bezala. Ni usteat hasi berdiago konstite izaten gure jarrera gaur egun sortzen du arazoa. Eta hemen ikusten hondakinean jende hori ez dut, jende txarra, ez da konturatzen, ez da konstiente azkenin plastiko balatzea azkenin hori nola juten da, nola mugatzen da, hortze hori ez. Baina ni usteat egin berdiago. Azkenean zoze hartu eta itzen hortaz, bota, eta eta lagundu merdiago, ez, ikastolan umiari olako gozak ere hori, ikusten, kalean, ez, da gure atletikan ere indartu hori, ez. Bai, eta ni usteat ikastolan gautela ez bakarrik eraman izango dioten nondik etortzen. Karo, jutena itxasoa opera hori ematen duzu, bai, etorrikoa mundu zoetikan, azkenen gana bada, ez? Baina ibaian azkenin gurea da.